Gaur egun garrantzitsua dugu Lezo, arratsaldeko ohiko bilkuran zabor sistemaren bilketaren inguruko mozioa aurkeztuko dugu. Pleno interesgarria izango dugu, badakigu ere Lezo Zero Zabor taldekoak etortzeko asmoa dutela. Gonbidatu genuen Gipuzkoa Zero Zaborretik gonbidatu genitun herrian Zero Zabor zertzan edo zertaz joan esplikatzeko bilera batea eta bertara 30 bat herritar azaldu ginen, ez? Esplikatu zuten pixka bat Zero Zaborraren filosofia zein zan. Zaborrak, zabor bezala tratatu beharrian, errekurso bezala tratatzea. Honena, organikoa ateratzen bali baduzu, sakarrontzira botatzen duzunetikan, ja arazoan erdila baino gehiago konpondua da kasu, murrizten duzulako alde batetik zaborra eta bestetikan gelditzen zaizun errefusa ez delako toksiko. Orain dela 2 aste, larun batean, herrian ja prentsaurreko herrikoi bat pentsatu genuen egitea. Deialdi zabala egin genuen eta 60 lagun asaldu ziren plazara. Eta horrek oraindikan indar gehiago eman zigun, ikusi dugulako, bai hasieratik gero herriko taldea, Zero Zabor taldea, Lezo Zero Zabor sendotu egin dela eta deialdi egin dugunean ere arrakastatsua izan dela, ez? Lezo noi hasi berriak gea eta gu ere ikasten nahi gea momentu honetan. Orduan nahi genukena da ja ikasi, eta herriari erakutsi nola kudeatu bere zaborrontzira botatzen duna, atesatekoa etortzen deneako, ahalik eta prestatuen egoteko. Gaur bertan, kasualidadez, plenoa dago, bertan udalak erabaki hori hartzen du, eta gonbidapen bat egin diogu herritarrari oro plenora asaltzeko, eta pleno horretan Lezo Zero Zabor taldeak bere iritzia emango du gaiari buruz eta saiatuko da talde guztiekin hitz egiten eta hemendik aurrera Zero Zabor taldea edo atesatekoa udalak martxan jarri arte gure asmoa da filosofia hau zabaldu, elkarrizketen bitartez, mahai inguruen bitartez, ekintzan bitartez, aurrentzako ekintzan bitartez, bigarren merkatuko azoka ekintza bitartez, hau da, Zero Zaborra iruditzen zaigu beharrezkoa dela, hondakinekin eta zaborrarekin behingoz zerbait egin behar da eta momentuz ez dugu uste beste sistema dagoenik hau binon hobio egiten duenik eta norbaitek hori baldin badaki gonbidatzen dugu asaltzea eta ea konbentzitzen digun danoi, ez? Baina gure filosofia izango da hemendik aurrera hilabetero ekintza bat egitea eta Zero Zabor zabaltzea. Oraintxe dugu garaia, 125 birziklatzetikan 180ra birziklatzeko aukera dugu, hau da bidea, hontan gabiltza, ilusio handiz, gogo handiz eta aurrera jarraitzeko gogoarekin.